Jarraian entzungo dugun olerkian, iparragirrek Euskal Herriko paisaiak bihotzean nola eragiten dion kontatzen digu. Iparragirre hainbat urtetako derrigorrezko bidaia baten ostean endaiara iritsi da, eta bere begien aurrean agertzen dena barren barrenetik deskribatzen digu. Olerkiaren izenburua burua da, nire etorrera lur maitera. Entzun, entzun arretaz. Aran ondiren mendimaiteak, aran ondiren zelaiak, iturri eta ibaiak. Endaian nago zoraturikan, zabal-zabalik begiak. Ara Espainia, lurro berikan, ez da Europa guztian. Gero pozik bai, donostiara, okendoaren lurrera. Zeru polita gutzi beharra nire nahiak, aupena. Irutsulu eta maitagarria, bere tokia zuzara. Veneziaren garazi guztiak gaur donostian badira. O, oh, eskal herri eder maitea. Ara hemen zure semea. Bere lurrari muine ematera beste gabe etorria. Zure gatikan eman gonuke pozik bai nire bizia. Beti zuretzat, hilartera nio, gorputzetari guztia. Agur bai, agur, donostiako nire anaia maiteak. Bilbaotekan izango dira aita zahararen berriak. Eta gainera, itz neurtuetan, garbi esana zegiak. Ego Amerikan zer gertatzen den jakin dezaten guztiak.